langileok ere gertu gaude etxeratze prozesuaren alde. Salbuespen legeditik legedi arruntera, lanean jarraitu behar dugu. Konponbiderako, elkarbizitzarako, bakerako. Presoen etxeratzea bururaino eraman behar dugu. Elkarrekin aurrera goaz, etxeratze prozesuan oztoporik ez. Salbuespen legeditik, legedi arruntara, lanean jarraitu behar dugu. Sindikatuok elkarrekin abenduaren 20an, 12etan Eason, etxera bidea gertu lelopean, mobilizatzera deitzen zaituztegu. Salbuespen legediari estopo. Autonomia kalea betetzera goaz.